Asier Blas daukagu gurekin, irakaslea gizarte eta komunikazio zientzien fakultatean, eta zientzia politikoetako irakaslea hain zuzen Euskal Herriko Unibertsitatean. Asier, galdera zera da, aste honetan BRICSen goi biltzarra ospatzen ari da, edo egiten ari dira Kazanen eta beste hiri errusiar batzuetan, eta orduan hori dela eta nola ikusten duzu, ze momentu honetan zenbat dira zehazkia izena emanda zenbat herri daude BRICSen barruan, BRICS Plus zer izan daiteken etorkizunean, eta noiz pentsatzen duzu desdolarizazioa ager daitekela? Bueno, une honetan 9 kide dira, 5 historikoak, lehenengo 4 izan ziren, Rusia, India eta Txina, 5. bat sartu zen, Hego Afrika, eta azkeneko urtean 4 sartu dira, Egipto, Etiopia, Emirato Arabe Batuak, eta Iran. Horrez gain, gonbidapena jaso zuten, lehen urtean izan zen zabalkunde hau, gonbidapena jaso zuten Saudi Arabia eta Argentina. Argentinak ezetz esan dio Milei boterera iritsi zenetik, eta Saudi Arabiaren egoera momentu honetan, zintzilik dago, hanka bat barruan, hanka bat kanpoan, eta pentsatzen da, Kazaneko goi gailur honetan, akaso egoera hori ere argitu daitekela. Seguruenik Saudi Arabia saiatuko da erabat ez argitzen, eta hori da egun dagoen egitura hori. Egitura hori martxan jarriko da Kazanetik aurrera, orain arte pixka bat egokitzen aritu dira, eta suposatzen da bertatik aterako dela 9 edo 10 horientzako egitura finkoago bat. Horrez gain, aurten esan da ez dela zabalkunde berririk egingo, baina bazkideen figura bat sortuko da. Hau da, nola bat ere 40 gora dira BRICSen sartzeko eskaera egin duten herrialdeen kopurua, eta oraingoz lehenengo 9-10 horien arteko harremana sendotu nahi dute, eta nolabait ere koipeztu makina hori, eta ez dute nahi bazkide berriak sartzerik. Baina bitartean, egin dutena da, nolabait ere bazkide kolaboratzaileen figurantzeko bat sortu. Bueno, desdolarizazioaren kontu hau, kontutan izan behar dugu, BRICSak zer dira funtsean. Funtsean dira munduko herrialde oso desberdinak, gainez sensibilitate politiko oso desberdinekin, baina gauza batek batzen die. Beraien ikuspegitik, beraik egiten diagnostikoa da munduko ekonomian dagoen banaketa ez dela justua. Hain zuzen ere, BRICSetan zein daude? Herrialde industrializatuak, produzitzen dituztenak gauzak, Txina bezala adibidez, edo lehen gaia dauzkatena, Emirato Arabe Batuak bezala, eta tarteko bidean daudenak. Mendebaldea zer da funtsean? Finantzatik bizidan munduko eskualde bat, eta gainera, beraiek kontrolatzen dute nazioarteko ekonomia, batez ere finantziarizazioaren bitartez. Dolarra daukate, bankuen arteko trukaketarako SWIFT kontu hori dute, eta abar, Orduan, bere izan pentsatu dute, egun banaketa hori injustua dela, eta banaketa justuagoa behar dela. Eta banaketa justuago hori lortzeko ze egin nahi dute, besteak beste, behintzat, desdolarizazioa batzuk bultzatu nahi dute argi eta garbi, baina beste batzuk desdolarizazioa baino gutxienez alternatibak nahi dituzte dolarrari. Eta bide horretan, aurrera pausoak ematen hasi dira, azkeneko urteetan, baina Kazaneko goi gailur hau izan daiteke seguruenik puntu oso garrantzitsu bat, hemendik aurrera ikusten dena da, eman diren aurrera pauso horien arteko integrazio bat emango dela, BRICS-Pay ikusi dugu orain arte, egin den iragarpenen artean, baina ere agintzen dutena da, nazioarteko merkataritza bideratzeko nolabaiteko interkambiorako divisa bat sortzea, eta saski bat izango da divisa desberdinekin, eta gainez iragartzen dutena da divisa horren 140 urrez nolabait ere babestua egon beharko duela.